Gaurkoan Joseba Martinez eta Ainara Ekisoain ditugu hemen, Pirinioetan lan eta bizi herri ekimenaren partaideak direnak eta orain dela gutxi eskaera bat egin zenutenak web horri batean eta change.org eta Nafarroako gobernuak onartu egin du zuen eskaera. Ezta, eskerrik asko etortzeagatik. Hola da. Bueno, konta iguzue pixka bat, zenolako eskaera egin zenuten, zuen burua aurkeztu? Bueno, orain dela hilabete batzuk, Pirineon lan eta bizi eta bizirik gaude, herri ekimenak edo herri taldeek, bultzaturiko ekimen bat da, non eskatzen den parlamentariei edo Nafarroko parlamentuari lege bat egiten edo prestatzen duten bakoitzean Pirineoarentzat, Nafarroko ekialdeko Pirineoarentzat 5 minutu gehiago ematea edo 5 minutuz hausnar dezaten lege horrek gure zonaldean zer nolako eragina izan dezaken edo ez. Ze zonalde ezberdina gara ezaugarri bereziekin eta ikuspuntu berezia behar dugu. Hori pixkat eskatzen zen, 5 minutuko hausnarketa hori. Change.org webgunean bota zen, eta 2000 eta piko sinadura lortu genituen. Eta orain dela aste batzuk onartu da ponentzia parlamentario bat. Eta badirudi, behintzat arreta kasu egin digutela eta Pirineoaren egoerari buruzko ponentzia parlamentario bat sortu da. Eta hori, hemendik aurrera zer nolako ekintzak dituzten o ditugun denen artean lan egiteko, baina haien beharra daukagu. Momentuz oso berri ona, ez da, hori esatea, behintzat hori onartua izatea. Ze nabaritzen dituzue orain zuen egoeran, ze nolako ezberdintasunak daude, edo zergaitik sortu zen eskaera hori? Hombre, eskaera sortzen da behar bat ikusi genuelako, ez? Egia erran gu herri ekimen bezala ez genuen olakorik planteatu, baina bai bi herri ekimenaren eta bizirik gaude elkartearen arteko bilkura batean atera zela, ez? Zerbait behar dugu egin, gure egoera ez dut errango elkartena, baizik eta gure herriena, gure baiararena eta gure zonalde osoarena, ez? Kinkalarrian dago erran nahi dut bizi gara despoblazio arazo izugarri batekin. Ikusten dugu nola gure jendea nolabait zaharkitzen da, ez da umerik herrietan, eskolako batzuetan ere ixteraino, eta erabaki genuen postu bat egitea, olako kanpaina bat abiarazteko, eta hainbatean ere, oihartzuna izan zezan ere Nafar gizartean, ez? Egia da, erantzuna ez zirela bertze hainbat kanpainetan egin izan duten edo lana konparatuta 2100 sinadura ez da bertze munduko ezer, baina bai lortu genuela parlamentuaren arreta eta baita ere interesa, ez? Eta horren lekuko da, adibidez, Usteseko herrian, herri hortan aste tartez ez da inor bizitzen, baina lotu genuen haiekin bilkura bat. Eta hor adierazi genien sektore ezberdinak ukituz, esan nahi dut, bai hezkuntzatik, osasunetik eta hainbat sektoretatik genituen edo ditugun arazoak, ez? Eta hortik nolabait etorri zen edo ondorioa izan zen ponentzia parlamentario hori bai. Eta zuek talde bezala nola sortu zineten? Ere helburu berberekin eta proiektu ezberdinekin edo konta iguzue pixka bat? Taldea sortu zen, orain dela 4 urte inguru, ez? Bai. Eta behar batengatik sortu zen, izenak dioen bezala, Pirineoan lan eta bizi nahi duen jendea dago eta bizitza hori posible izateko ekintzak edo antolatu
izan ditugu, bueno, pintzat bizitzeko, Pirinioa bizirik mantentzeko, jendearen elkarlana bultzatzeko harremanak. Azkenean oso sakabanatuta gaude, herri txikietan, orografikoki ere zaila da gure arteko harremanak, baina pixkat hori bultzatzeko denen elkar bizitza. Jende asko parte hartzen alduzue proiektuan edo zen nolako bueno, bai, konta eguzu. Bueno, azkenean behitu, gure herrian edo gure herrietan gertatzen dena da nolabait pesimismo bat eman dela azkeneko urte luze hauetan, ez? Egiarran gobernuak beti utzi gaitu nahiko baztertuta, oso zonalde isolatua gara eta horren lekuko da, batzuk adibidez ona jaisten garenea esate dute, baina hor bizi alduzue, zer da hori, eroak zaudete. Orduan ikuspegi horretatik adibidez gure ekimenak ikusten du, ez da posiblea dela bakarrik, baizik eta guk maite dugula bertan bizitzea, eta ikuspegi positibo hori aldarrikatzen dugu eta mahai gainean jartzen dugu, ez. Eta bueno, egiarran jende asko parte hartu izan du guk egin ditugun egitasmo ezberdinetan, mahai inguruak egin izan ditugu, gai ezberdinak jorratuz, sektore ezberdinak, ekonomikoak, sozialak, azokak egin izan ditugu ere, zonalde ezberdinetan, bailara ezberdinetan, herri ezberdinetan, eta kristona harrera ona izan du. Gehien bat jendeak horren premia duelako zere, ez? Azkenean, zuk pentsa familiak direla, herriak direla, ustutzen ari direla, eta jendeak gogo oso honez hartzen du bere herrian olako azoka bat egitea, bertako artisauak edo abeltzainak edo nekazariak beraien produktuak paratzea, elkarteen lana horregotea, postantzak, ez dakiz zer. Azkenean oso ekimen, ez dakit nola errango nuke, baina oso beteak dira, ez? Edukiz oso beteak dira, eta jendeak asko eskartzen ditu bai. Orduan, sortu zinenetik oso balantze ona orain arte. Jendea parte hartzen du, erreakzio positiboak, eta hori, bai, ekintzak egiteko ekintzak dituzu eta jendea parte hartzen du. Bai. Orain etorkizunerako ze proiektuak edo ze egin beharrak planteatzen dituzue, ze nola ikusten duzue orain egoera, hasi zinenetik aldaketak ikusten aldituzue, egin behar asko daude oraindik? Beti dago lana egiteko, baina jendea gero eta gehiago parte hartzen duelako ekimenetan, jendea mugitzen da, Pirinioa mugitzen da, eta holako gauzek bizia ematen diote gura zonaldeari, orduan horren aldetik oso pozik, baina lana egiten jarraitu behar dugu, azokak prestatuko ditugu urtero, eta ponentzia parlamentario honekin oso pozik gaude, baina badakigu bakarrik ez dela parlamentarioen gauza. Guk gure aldetik herritarrek ere lanean jarraitu behar dugu, bizia mantentzeko gure zonaldea. Eta holako gauzekin, eta parlamentariei guk eskua luzatzen diegu, gure eskuetan dagoen guztia egingo dugu. Ustezen eginiko bilkura horretan sektore ezberdinek azaldu zuten haien egoera, eta idei batzuk ere eman zizkieten parlamentariei. Azkenean, bertan bizi dena da bertako arazoak hobekien ezagutzen dituena, eta orduan, Iruñeko parlamentari batek ez daki hainbeste. Gure eskuetan dagoena eman behar dugu. Eta ekintzak egiterakoan nola antolatzen zarete? Jende asko altzarete, ze gero hori jende asko parte hartzen du. Jendeari ekintza horiek eta ideia gustatzen zaio, baina hori prestatzerakoan edo... Ez dakit, errango nuke, segun eta ze gauza prestatzen duzun, adibidez, ustezeko ponentzia horretan, 3 elkarteak batu ginen, txantxalan proiektua ere, erronkari aldetik, burgikoak, eta jente desiente ginen hori antolatzen. Gero, bertze gauza batzuetan, jende gutxiago gaude, edo
baina, bueno, kopurua baino gehiago nik uste dut dela beharren arabera ere ibiltzen garela. Oso argi daukagu ezin dugula egin gure eskutan ez duguna, baina saiatzen gara ahalik eta gauza gehien egiten. Eta adibidez aurten, aste santuan, Aoroz Beteluko herrian mahai inguru bat antolatu genuen, etxe bizitzaren inguruan, guretako arazo handi bat da, nerako oso ongi daki. Eta bueno, erran nahi dut, igual lan handirik egin gabe ikusi genuen, jendeak zenolako interesa zuen, ez? Eta hurrengo gunean antolatu genuen azoka, goiz guztian zehar, eguerdi partera hartio, eta ikusi genuen ere jendea nola inplikatu zen. Azkenean beti nahiko relatiboa da, ze punturaino erran dezakezun, jende batek antolakuntzan parte hartzeko modu asko daude. Eta bueno, pixka bat aurrekoa pixka bat lotuz, orai hiru elkarteen arteko bilkurak izaten jarraitzen dugu eta egitasmo berriak ere planteatzen ditugu hurrengo ikasturteari begira, ez. Iruditzen zaigulakoz, Ainarak erranduen bezala, bai parlamentuan bere lana egin behar dutela guzti hori, baina guk ezin diogula nolabait eskuak kendu edo indarrak kendu herriak sentitzen duen horri eta nolabait sentimendu horri. Orduan bultzatzen jarraitu behar dugu, uste dugu ere parlamentuak eta gobernuak nolabait presio pixka bat eduki behar duela ere, hain urte luzez izan dugun arazo hori benetan esku artean hartzeko, eta horrengo gara, zerrengo izut. Gainera, arlo ezberdinak daude edo ukitzen dituzu, lehen aipatu dituzu hori hezkuntza, lana bestaldetik, azoka ere lanarekin erlazioa dauka, baina baita ere zerbait soziala ez, jendea hori lehen ere zuk azaldu duzu oso herri baztertuak edo isolatuak direla eta elkartasuna ere suspertzeko. Eta ere askotan, zuen eskaeran adibidez jartzen zuen, bastan adibidetza hartzen dela askotan egoera, Pirinioen egoera eta hori azaltzeko, baina herri asko zarete eta batzutan ez dira horiek kontutan hartzen. Ez da, hori... Gauza da, gure zonaldea oso zabala da, baina estatistiketan edo Pirinio aurre arroak edo ditzen dena, Zangotza, Agoitz, Irunberri, bezalako herriak hartzen direnean, estatistika pixkat deformatu edo egiten dialako, ze ezaugarriak ez dira berdinak, eta bastan, ez dut esango, ez dauka zer ikusirik. Gure herri gehienek, ehun biztanle, eta gutxi dituzte, orduan ezin gara konparatu herri handiekin, orduan ezaugarri berezitasunak ditugu eta gauzak ere berezitasunekin aplikatu egin behar dira. Ezin da, adibidez, osasunean edo hezkuntzan ratioei buruz hitz egiten dugunean ez du zentzurik. Gure zonaldean ratioak ez ditugu beteko inoiz. 20-25 ikasle dituen eskola bat daukagu adibidez Erroibarren, nola konparatuko gara Baztango eskola batekin edo Iruña edo Erriberako eskola batekin. Berezitasuna, eta orduan gure zonaldea berezitasun berdinak dauzkagun herriak gara. Herri edo nukleo handi horiek kanpoan geratzen dira, ez daukatelako gure egoera berdina. Orduan batu egin gara pixkat orografikoki eta berdina garenak. Osoan. Gure ezberdintasunekin egia da, baina igual jendea joaten denean bastan batera eta gurera erraten du, biak berdeak dira, eta bi etxeak nola etxeakola dira, eta etxe hondiak dira, eta dena berdina da, ez. Erran nahi dut, Pirineoan ere ematen dira ezberdintasunak, Erronkaritik Erroibarrera edo Luzaidetik Nabaskoitzera, argi dago ezberdintasunak ematen direla. Baina bai konpartitzen dugula daukagun arazoen ondorio
larriena, esango nuke, dela despoblazioa. Ondorio bat da, zergatik, arazo asko ditugulako eta iaia nolabait bizia egitea ez dut errango imposible, eta ez gaude horrekin ados, baina bai izugarri zailtzen duela. Adibidez ikusten dugu nola gazteria gurean eskolan dago eta gero Iruñara joaten da eta bertan geratzen da ez duelako atera biderik eta hainbatean ere ez delako kontuan hartzen arazo hori. Ikusten dugu nola gure gazteria joaten da bertze toki batzuetara ez duelako etxe bizitzarik. Ikusten dugu nola gure zaharrekia arazoak dituzten, osasun zentroan ez dietelako ematen behar dituzten tratamendu espezifikoak, espezialidade hori ez dagolako gure zonaldean, Iruñara jaitsi behar gara. Ikusi behar dugu nola Erronkariko eta Zaraitzuko gazteak herrian bizitzeko ordu bat eta piko egin behar dute 100 kilometro baino gehiago egunean eskolara joateko. Orduan, hori da konpartitzen duguna. Arazoiek konpartitzen ditugu eta egia da sortu den harremanean, gure arteko harremanean, klabe horietan funtzionatzen dugula eta elkartasuna niretzako izan da zerbait izugarria, ez? Azkeneko 2 urte hauetan gure arteko elkartasuna eta esan duke giro ona ere, hortan errotu da, ez? Bai. Azkenean despoblazioa geldiarazi nahi dugu, guztiek daukagun arazoa da, eta hori kontra egiteko eragile askotan sartu behar da eskua, bestela ez dago modurik. Eta, galdera hau agian ematen du berbera dela, baina erlazioa dauka lehen egin dudanarekin. Prestatzerakoan, zailtasunak aurkitu aldituzue arrazoi horigatik, oso baztertutak zaudete, despoblazio handia dago, nola llegatu alzarete guztien gana edo nola lortu duzue elkartasun hori? Jendea ere nahi hori, gogo hori dauka, baina... Egia erran, adibidez Pirineoan lan eta bizi sortu baino lehen ere, bertan geundenak, bertze gauza batzuetan ere aritzen ginen. Esan nahi dut, elkarteko, herriko elkartean, markatu, edo beste hainbat gauzetan, edo ez dakit, txistuekin, batzuk ez dakit zer, gauza ezberdinetan. Eta gero adibidez ere, gure zonaldeko harremanetan ere, egoten ginen bertze baiara batzuetako jendearekin, eta modu horretan nolabait harreman bat zegoen. Baina aldatu zena izan zen nolabait gure harremana gure beharretatik nolabait lotzearena. Eta hor duela 2 urte inguru, hor izan zen, batean, bilkura bat proposatu genuen, bizirik elkartekoekin, eta hor sortu zen nolabait lehenbiziko hazia, ez? Eta gero izan da dena, nolabait elkartasuna handitu joan da, eta bertze eragileekin lan egiteko beti prestutasun horrekin. Erran nahi dut, inorrez dago oso beran, gure zonaldean, aldrebes denok gara oso beharrezkoak, eta modu horretan lan egin dugu eta hola jarraitzeko asmoa dugu. Orduan, esan nahi dute, hasiera batean igual ikusten etzena, urrats ez urrats, eraman du gaur gauden egoera hontara, ez? Ea etorkizunean, kurtso honetarako proiektu ezberdinak dituzula ere azaldu duzue. Ea ondo joaten diren, orain arte, hori gobernuaren lehen pausu hori ja badaukazue, eta sorte handia opa dizuet, zuek nola ikusten duzue etorkizuna? Ilusioarekin edo ze... Bai, ezin dugu beste modu batez ikusi. Positiboak izan behar gara, badago jendea, bagaude gazteak han bizi nahi dugunak eta han bizitzeko lan egin nahi dugunak. Orduan, positiboa, umeak ere badaude eta horiek ere jarraituko gaituzte. Así que, bai.
Ba bai, hola da. Ainarak erraten duen bezala, positibotasuna nik uste da Pirinioen eta biziren muinetako bat. Bertzenaz ez ginateke jaioko. Eta bueno, hola jarraituko dugu, indarrak ditugun bitartean. Eta bueno, espero duguna da gure ahaleginak, gure lan guztiak baliogarria izatea ere, nafar gizartean ere ikusteko benetan ez dela bakarrik gure problema bat, Nafarroako problema bat da, eta bueno, hola segituko dugu lanean, gogotsu eta berlortzen dugu, nin batean arazoarekin amaitzea bai. Esan dudana, zorte handia eta eskerrik asko Saroa telebistan egoteagatik. Eskerrik asko zuri.